Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Edelbibes Digital Plusetik Microsoft Teamseko ikastalde batera jarduerak nola bidali ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, talde bat sortu behar duzu, edo talde baten barruan egon behar duzu. Teamsen zeregin bat partekatu ahal izateko. Edelbibes Digital Plusen saioa hasi ondoren, aukeratu zer libururekin lan egin nahi duzun. Behin liburuan zaudela, aukeratu zure Teamseko ikastaldeari zeregin gisa esleitu nahi diozun jarduera. Ondoren, egin klik jardueraren goiko eskuineko aldean ageri den 3 puntuen ikonoan. Zabaltzen den menuan, aukeratu bidali Microsoft Teamsera. Leiho berri bat irekiko da. Bertan, saioa hasi beharko duzu helbide elektroniko instituzional batekin. Ondoren, aukeratu zer kokapen edo taldetara bidali nahi duzun esleipena. Partekatu aukeratzen baduzu, aukeratutako taldeari bidaliko zaio automatikoki. Hurrengo tutorialera arte.